2003tik ahotsa jasotzen dihardugu. Ez da itxasen galdu. Herririk herri, edade kontra gizonan kontu eguatzen. Eta grabazio zaharrak berreskuratzen. Euskal Herri osoko berbeta jasotzen, gero aztertu ahal izateko. Gure historia ezagutzeko eta gogoratzeko. Zutonduan izan transmisioa ikasgelara eruateko. Eta sarien mitxartez, mundure zabalduteko. Libre, doain eta guztien eskura. Gure arbasuen mouan!